Zer topatuko da hemen? Drama, mitologia... Bueno, drama gutxi egitea esan. Drama gutxi. Hemen gehiena, aventura. Aventura. Fantasia, euskal mitologia, eta hemen mitologia nordikoa. Ona, orduan dana lotuta. Dena lotuta. Urtzi, konta iguk. Aurrenengo bilduma inuan, ez da? Bai. Bigarrena, bazekit igurugarrena martxan zibela, trilogia bat egau, ez da? Bai, justu hona etorri aurretik gaina atxunak, repaso batzuk egiten, eta ondo guztua egitea esan, nola idan gehatzen. Erena edo izango, idatzita. Erena? Vale. Eta aia martxan, baina bai, niko ondo. Badirudi, arrakasta pixkatxo bat izan deula, arrastaka ibili baino, batzutan oire tokatu zegoela, baina, bueno, bat, eta irugarrena etortzeko, aurreneko ondo saldu biharrek, ez da? Oida, bueno, ondo, bintzat, hori esan dana, arrastaka bintzat ez dela ibili, eta ez da gutxi. Zer topatuko dugu bertan? Ba, beira, lehenengo liburua, bueno, jatea zan, duela 15 bat urte edo haitu nintzani idazle eskolan Bergaran, eta han Iñaki Zubeldia idazleakin eginan aurre eta gazte literatura lantzen, da idea bat eskatu zigun ipuin bat, aurre edo gaztentzako ipuin bat idazteko. Eta nik, panakan alako personaje mitologiko bat gure etxian izaten zana, gutxikitan jolasten genunian, eta amak esaten zigun, jolastuta, zikinduta, eta etxe etortze ginean, ara, kamisetatea, ara, patxibakailu ematen dek, ez? Patxibakailu ematen dek, vale. Eta nik patxibakailu horri, azkeneako, alako batean, badago pelikula bat, Bud Spencer ezautzen dek. Bud Spencer da Terence Hill. Vale. Bai, bueno, Bud Spencerrek badaka pelikula Joe Banana, eta pasatzei pelikula osoa galdetzen zein arraio dan Perico el de los palotes. Vale. Eta nik, bizi osoa pasan nun, zein arraio zan patxibakailu galdetzen. Vale. Eta orduan... Patxibakailu saliek, ose? Pentsatzen zerbait itxasotik izango gula, bakailu bestela etzan izango, ez? Baina, bueno, hoxe, eta galdezka, amai, atxai, atxonai, amonai, inorketzakin. Zein zan patxibakailu hori, ez? Eta orduan, honek asmatu nion. Iñaki Zubeldiak eskatutako ideia hori pixkat erantzuteko da, eta hortik hasi zan pixka bat. Kontua guztia, gero itxasgizon horri, alako izana, ez? Bain modan dago, ez? Izena duenak izana du, eta hoi dena, ez? Irati pelikulak inda dena, nik ere izan bat asmatu behar izan nion horri, eta disfrutatzen, egia esan. Una. Eta, hau orduan zera, baina mitologiakin zer ikusia hundila daka, edo... Bai, egia esan, bai, txikitatik nakan falta bat, ez? Nigo batzen ez nire 11, 12, 13, 14 urtetari itxinitzanean, ordura arte bai zeuden euskerazko literaturan, obrak umentzako, fantastikoak, mitologikoak eta bar, ez? Baina gero, nerabe alderako eta etzeon, edo oso gutxi edo etzeon. Bazeuden Gabairen komikiak eta Ipurbeltz eta alako batzuk, hor bazeuden tematika helduagoko zea batzuk, ez? Baina egia esan etzeon askorik, eta falta hori kubritzeko nik ere asmo hori izan duet. Nik garaian sumatu nun falta hori beste batzuk izan ez ezaten. Bintzat euskeraz irakurtzeko aukera izan, ez? Eta orain egia esan azken aldian badaude beste saga batzuk eratea dianak. Hemen bisitan izan zenuten baita Amankai Gaztañaga adibidez, ez? Bere Martinakin, eta badaude beste hainbat, ez? Eta orduan, badiru dior badagola bizi berritze bat, edo bintzat ari dala zerbait sortzen, ez? Eta, karo, orduan, euskal mitologiak izan behartzun presentzia, zen nintzen hasiko ni hor, dragones mazmorras eta egiten izaten dian bezala, elfoak eta hori, hori... Pixa guria heldu, ez da? Hoi da, guria heldu, ez? Eta horre bai itzalen dama ateatzea, eta hori nundik atea da, itzalen dama. Itzalen dama da, nik garai hartan, bai ateazan, sagan bertan, nik idazten nintzala ateazan alako personaje bat, ala ateazan, etzan, planifikatutako zerbait izan. Kasualidadez, garai hartan bertan baita, nire bizitza personalean itzalen dama bat azaldu zen baita. Eta orduan, bi personaje horiek, bai hasieran nolabaiteko bigarren mailakoak izan zian bezala, nire bizitza personaleko eta nire bizitza literarioko bi itzalen dama horiek protagoniko bihurtu zian, ez? Eta horregatik, pixka bat, itzalen dama eta patxibakailuren saga da, ez? Bilak ere, protagonistak direlako horretan. Eta, gero, nire bizitza personalian ere bai, badakagu itzalen dama bat. Eta nola hasi zinan lehendabizikoa idazten? Nola gauza bat hautan aburuen eukitzia, baina beste gauza da idazten hastia eta... Bai, idea hori banakan, baina enakan nolabait esateko, ez dakit, izaten da olako giltza bat edo hola nolabait esateko gero gertaerak ekarriko ditunak, zein izango dian, eta nik, bere garaian rubia jarraitzen nun, desente, bain gutxixo egia esan, denboa falta, baina, garai hartan zan, esango nuke munduko kopa edo lako zerbait, eta zan Frantziak eta Zelanda berria jokatzen zuten, ni beti Zelanda berrizalia izan naiz, eta haik dantza bat iten dute. Oso dantza famatua gaina, bai, hori da, eta
justu azpititulua zazkan dantzak. Eta jartzen zuen, itzulita, hemen gizon hiletxu bat, guzkia distirarazita berriro ekarri zuena. Eta, klaro, justu enfokatzen ari zian Sebastián Txabal, rugby jokalaria frantzikoa, bai, eta hoi da, leize gizona deitzen zioten. Zanbimetroko tipoa, tximaluzia, bizarra hundila, eta nik basa jaunik usi nun jaka dantzatzen. Vale. Eta hortik atea zan pixkat, esan nun, hemen histori bat, gero, maoriek, Zelanda Berriko maoriek deitzen diote laino zuriaren lurraldea, bere lurrari. Eta orduan esan, hemen, karo, laino zuri batek estalita topatu zutelako lehenengo aldizkuntzianean, desan, igual laino zuri handi batez estaliko dugu berriro, eta basa jaunen bila etorri beharko dute, bere gizon hiletxu horrek, eguzkia distirarazi dezan berriro, ez? Eta hortik atea zan hau. Hortik atea zan. Eta hori dana asitzen idazten, da, esatek hor ikutu mitologikoa, ikutu derezia topatuko ditugu. Eta nola sustartu dituen historia hori danak? Egia esan nik, nola bat esateko, nik iten dut historia behar nola bateko eskema orokor bat. Eta gero, historiai beha ateatzen utzi. Gero egia da, nola bateko plangintza orokor bat izaten dutela, baina gero beak ze izateula, ez? Beak eskatu behar izateula. Ogorratiok. Ogorratik, eta normalien momentu bat aurrena horiek eskuak oian neukita erditik moztu, eta behin erdi jandakakinen ondo jarri, eta ondo zapa alduta daunian errexago itizki gauzak. Ondo, batata gorra hotek, baina ego xamurtzean ian gozua hotek, Bai. Nik egiten dutena eskema orokor bat, eta gero, historia beak eskatzen dit, edo juten da eskatzen, eta gauza batzuk aldatzen, bai. Historian aurretik, nik sortzen dut personajia bea, personaje baten fitxa, roleko joku bateako bezala. Fitxa historia labur bat, zegaitasun ditun, eta olako zeak, ez? Nik aurre ikuste ditut pertsonaje nagusi batzuk nola bai esateko. Eta gero, izan leke personaje nagusi hori, gero, historian bukaeran ez izate hain nagusia, baina gero justu kontrakoa. Bigarren mailako bat izan dana herriko, adibidez, nahi personaje batekin, kotxe zarran personajeakin, oaindik nire golosate gehian dago, bilerroko deskripzio xume bat, alazalako. Baina gero erabateko protagoniko bihurtu da, ez? Bereziki bigarren liburuan. Eta hori da, pixkat egin duna baita nexo, hasierako umen mundu hori, helduen mundua eta mundu mitologiko fantastikoaren artekoa, ez? Eta orduan, da gauza batzuk, espero gabekoak, eta sortzen dira idatzi ala, nik behintzat ala funtzionatzen dut. Ez dakit denek ala funtzionatuko duten. Bakotxan ni uste zuen funtzionateko mota, baina zuk ja pertsona jaia deskribatzen dezu ondo, eta gero ja aztezea behekin historia idazten, Batzuk esate dute daudela idazliak brujula uste esate dutela, ez? Bata mapa, dena erabat zehatza, hau ez dakit ondo esaten nahi zen, bestela bakarrematek zuzenduko du, baina nola baiteko detaile guztiak hartuta dazkana eta hortik muitzen ez dana. Hala behar du eta hala behar du. Eta gero beste batzuk dira, justu, kontrakoa, ez? Dena libre dakatenak. Eta orduan gero dago erdibideko bat. Hau da, nola baiteko pauta batzuk ematen dituenak edo apuntatzen dituztenak, eta gero pixkat historia erdi libre edo usteutenak, eta orduan gero aldatu lehizkenak, ez? Eta orduan, da esatia bezala, nik Tailandia junbiet, baina nola? Gazkinez, trenez, oinez, bizikletaz, autobusez, baina Tailandia nua. Orduan, ez du importa nola jungo nahi zen, ze bide hartuko juten, eta bideoik nundik emango nauten. Elburua, Tailandia baldima da. Piskat, hori da historia. Ez dakit ondo esplikatu duten. Ondo ziok.